Talentua, akatsak, deskonexioa, zoramena, denetarik bizi izan genuen atzo anoetan, eta Realak puntu bat lortu zuen Betisen aurka partida ero batean, Markel. Baita kartojako partean geroiztik, igual pixkat pesauak era gai honekin, baina eske badirudi biharamunak orain arte ari doala uno mantentzen, eta atzokoan berriro ere, gitxienez ordu batez, Reala kanpo ikusi genuen, eta eskerrak azkenengo 10 minututan barrenek aurpegi xa ematia erabaki zuela, ze bestela segurazki porrota baten aurrian egongo ginateke gaurkoan. Bai, Realeko zazpiak hartu zuen taldearen pixua, motxila hori jantzi zuen, eta Realak puntu bakarra atera zuen. Zuk aipatu duzu moduan, lehenengo 60 minutuak oso kaskarrak izan ziren, eta gero, aldaketekin eta konexio horrekin, puntu bat ateratzea lortu zuen, baina, bueno, pixkanaka joango gara aztertzen, zer utzi zigun atzoko partiduak, eta nahi baduzu 11koarekin hasi gaitezke, pare bat aldaketa bai ikusi genituen. Bai, lehenengo atzian, da nik uste baja sensiblena hori izan zela ez, gure eskuin lateralian, Aranburu kanpoan zeuan bost txartel hori ikusita gero, eta bere ordez aritz lustondo izan genuen, eta gisa da hurrian ezap dezuala, jokalari azkarra, elektrikoa, eta gauza bat nabarmendu behar badugu aritzetaz, ez da azkarra dala, ez? Azkenean ezagorri horrek asko baldintzatu zuan parekotasun hori, eta ikusi genuen ezabderen adibidez bigarren gola ere hortik datorrela pixkat. Eta gero bestetik aurrian zenbait aldaketa izan genituen. Bai, azteko zelai erdian Beñat Turrintesek ez zuen minutu bat ere izan, arraroa, baina, bueno, batzutan beharrezkoa ere, eta Gorrotxa eta Soler ikusi genituen hor Euskarri bikoitzean, eta gero aurrean Mikel Oyarzabal ikusi genuen Kuborekin eta Barrenearekin hiruko lerro horretan, eta aurrean Horri Oskarson. Nik uste dut aurreko lerro horretan albiste onak eta txarrak ditugula, batez ere Realak erasotzen arriskua sortzeko gaitasuna erakutsi zuelako, baina efikazia falta ere, punteria falta, baina bueno, orokorrean ikuste dut aurreko lerroari nota hobea ematen digula atzekoari baino. Lehenengo zatiko lehen minutuak batez ere eroak izan ziren, akatsez beteak, ikusi genuen Betisek talentua zuela erasoan ere, eta horrek Realari partidua zailduko ziola. Bai, talde bakoitzak bere jokaldia barkatu zuan, azteko Antonik Beria, gero Horri Oskarsonek eta Barrenek eurena, nik uste batez ere Horri Oskarsonera nahiko garbia dela, eta partida hauetan, egisa da asko ez dugula jokuan, naiz eta, denboraldia oin diok ez amaitu, baina jokaldi horiek ondo amaitzu behar dira, eta golian amaitu beharko luke baloi hori. Bestaldetik ikusita, ikusi genuen Oyarzabal media punta horretan izateak asko mate izula aurrian erasuan, baina baita ere bi jokalari soilik uzten dizkizula zelai erdian, eta hori asko igarri izan, ze benetan zelai erdian ikuste Betisena izan zala, batez ere bai Gorrotxak eta bai Solerrek lankarga handiegia zutela iruditzen zaidalako. Bai, oso partida zaila izan zuten atzokoan bai Solerrek, bestetan baino presentzia gutxiagorekin ikusi genuena, eta Gorrotxak lehenengo minutu zailak izan zituen, eta hori markagailuan ere erreflejatzen da, ez? Baloiaren irteera hori Realari kostatu egin zitzaion, pare bat baloi galdu zituen hor zelai erdian leku arriskutsuan, Betisek lehenengo 25 minututan 4-5 aukera nahiko garbi izan zituen lehenengo gola sartzeko, eta ez zuen barkatu Pellegriniren taldeak. Aurrean Europako talde bat daukasunean, horrelako akatsak izatea kriminala da, eta atzokoan igarri zen batez ere lehenengo zatian eta bigarren zati hasieran. Baita lehenengo golian argi eta garbi ikusi izan Antonik baloi hartu bezain pronto, nik uste gehixenok imaginatzen genula segertatu alzan, ze ikusi genuen bai Gorrotxa eta bai Soler estiala iristen, eta baloia barruan amaitzuela. Hala eta guztiz ere, nik uste bai Sergio Gomezen jaurtik eta zutoinera, eta baita nik uste beste pare bat aukera izan Horrik adibidez izan zuela buruzko jaurtik eta hori, Realak aukerak izan zitzuela, baina beste bain ere ikusi genula Realaren gabeziak oso nabariak diala, eta aprobetxatu behar direla partida hauek gabezi horiek konpontzen saiatzeko, edo bestela konponketa horiei beste irtenbide bat emateko, ze benetan Realak gol asko sartzen ditu, baina eske gol eta gol asko jasotzen ditu.
Eta behin Matarazzorekin bost sei hilabete eginda, aipatu egin behar da. Realak asko hobetu du erasoko lerro hori, ikusten dugu gaitasun handia daukala mina emateko aurkariari eta gainera erregistro desberdinak erabiliz, zehatzo ere Mikel Oyarzabal gehiago jeiste zen eta gero bera zen pixka bat jokaldien tempoa markatze zuena, Barrene oso entxupatuta ikusi genuen, Kubo agian presentzia gutxiagorekin, baina pare bat pase oso interesgarri egin zituen, baina arazoak berdina izaten jarraitzen du. Defentsan Realak ez du errendimendua hobetu, jokalariak aldatu ditu gainera defentsako lerro horretan, eta hala ere ez du lortu solidoa izatea eta benetan segurua, eta hori urrengo urtera begira arazo bat da eta landu beharreko zerbait. Eta nik uste Matarazzok, argita, badakiela arazo honen inguruan, zer ikusten badu bere erabakiak, golak eta behintzat erasoko aukerak sortzen duazela, ez? Linea aurreratua, presio altua, eta azkenean nik uste bere partidako planteamentuak horretan datzala, ez? Alik eta gol gehixen sartu, ze badakialako benetan, bido hiru aldiz iristen danean aurkaria, gol bat jasoko dutela minimo. Orduan, planteamentu hau oso arriskutsua da, eta benetan ikusita, atzoko kasuan, aurrian Ezabde, Kutxo eta Antoni dituzula jokalari oso azkarrak eta txaletatzar eta aritz dituzula, linea aurreratu hori jartzia, benetan arriskutsua da, eta behintzat momentuz erabaki nik uste ausarta dela, baina bagenekien nik uste gehixenok hori pasatzeko aukerak zeudela. Esan dezakegu behintzat fidela dela, ez? Bere proposamenera edo bere ideiara, eta horrek nahi ala ez, taldeari ere konfiantza ematen dio. Realak zertxo baito beto amaitu zuen lehenengo zatia, pare bat aukerekin, eta gero, bigarren zati hasiera oso mingarria izan zen, ze Ezabdek segidan sartu zuen bigarren gola, jokaldi horretan ikusi zen, adibidez Jon Martinek oraindik ikasteko gauza asko dituela eta ikasiko dituela, ze 19 urte dauzka, baina esan dezakegu Jon Martinek aurten egin dituen akats gutxienetako bat izan zela atzokoa, eta goletik 65 minutura arte Realak behia jo zuen, eta denak esate zigun, edo zirudien behintzat, porrota jasoko genuela. Bai, ikusi nola Realak bere burua altzatu zuan, eta 2 gol sartu zitsuan, ez dakite, 5 minututan, 10 minututan, naiz eta biak jokoz kanpokoak izan, baina, Realak egoera horietan pertsonalitatea erakusten du, eta ausardia erakusten du, eta nik uste hori goraipatzekoa dela, azkenean atzoko kasu, partida horietan, horrelakuetan, nabarmentzeko gauza bat dela, gero egia da, Zuzic, eta batez ere nik uste partida aldatu zuan jokalaria, Pablo Marin izan zela, ez? Eskuine galorretan, aldaketa horiek albidetu zuten batez ere Oyarzabal nik uste karga hori kentzia gainetik, eta bestetik Barrene aktibatzia, zebenetan Barrenen azkenengo 15 minutuak oso onak izan zen, denboraldiko nik uste igual honenak. Bai, Barreneri askotan eskatu izan diogu taldearen jokoaren erantzukizuna hartzea, edo behintzat erasoko jokaldi horien pixua hartzea, eta atzo horrela egin zuen. Eta zuk aipatu duzun moduan, alde batetik Zuzitzen aldaketa oso ona izan zen, zer Realak utxeta bikoarekin etzeka beste aukerarik erasora joatea etzena, eta orduan Matarazzok Soler kendu zuen eta Zuzic sartu zuen jokaldiaren oinarrian jarriz, hau da, talentu handidun eta oso kreatiboa den jokalari bat jokaldiaren oinarrian jarri zuen, eta gero Pablo Marinen aldaketak ere vertikaltasuna eman zion hor eskuine galean, gainera ikuste genuen nola Mikel Oyarzabal ere alde horretara jausten zen, eta beste aldean Barrene bat-batekoaren bila, eta horrela iritsi ziren golak, Ze azkenean egaletatik mina ematea lortu zuen Realak, ikuste zuen herriko zona horretan jende asko eso egoela, eta bai horriren lehenengo gola, eta ondoren erasoko jokaldi gehienak Barreneren bandatik heldu ziren eta Marinen vertikaltasuna erabiliz. Bai, nik uste Zuzitzen kasuan agian partidoiko batian eskatzei zula gorputzak pizkatxo eta horrero jartzia, eskatzoko partidaren kasuan oinarren izan behar zenuen horri Zuzitz, ze gorrotxan ikuste hasiera batian gaine eskatuta ikusi zuela bere burua, eta nik uste Zuzitzen freskotasun horrek eta baita ere trebeziak asko lagundu ziola taldeari,
ikusi genuen Gorrotxa gero librago sentitu zala, gola sartzea iritsi zan, Kristoneko gola, eta, bueno, bazken finan ikusi genuen, ez? Nik uste beste, kontuan hartzeko beste gauza bat, Realak ez dakit zenbat denbora eta gero, 5 aurrelari jarri zitsuela momentu batez, ez? Pablo Marin, Gorka Carrera, Oiartzabal, Horri, eta barren, eta atzetik sartuz Susitx eta Gorrotxa. Jokalari asko pilatzeko ahalmena du taldiak, eta horrek ere, golak sartzeko aukera horiek sortzen ditu. Bai, horrek bere arriskua zeukan, baina Realari oso ongi etorri zitzaion Pellegrinik lehenengo golaren aurretik edo bigarren golaren aurretik egindako aldaketak. Ze Pellegrinik isko sartu zuen ia aurrelari moduan, beste pare bat aldaketa egin zituen, ja pentsatzen agian Realak ez ziola markagailuari buelta emango, eta horrek albidetu zuen Realak behin da berriz baloia izatea, baloiaren jabetza hartzea, eta azkeneko minutuetan ia Betisen arean jokatzea. Nik uste dut azkeneko ordu erdia albiste ona dela, ze erakusten du taldeak benetan ahalmena duela horrela jokatzeko, batzuetan normala da deskonexio puntu bat egotea edo tentsio falta puntu bat, baina azkeneko partidetan ikusten ari gadena edo ikusi duguna behintzat mingarria izan da, ze badakigu taldeak zenolako talentua duen, eta atzo azkeneko ordu erdian erakutsi zuen, aipatzeko ere Carrera sartu zela, eta ia 3. gola berak sartu zuela, hori seinale ona. Bai, esen segulako geldialdia izan zen, eta batez ere galde dezakeun beste kontu bat izan daiteke, zenbat denbora egon daitekeen maila hau ematen partida bakar batian, ez? Ikusten dugu momentu uneka oso ondo ibiltzen dela, eta nik uste, ez dakit, 5-10 minututan jokaldi asko sortzeko ahalmena duala, gero beste batzuetan 20 minutu eta 20 minutu ditu, espaldi badia 2, 3 edo 4 gol jasotzeko situazioak sortzen dituztenak. Orduan, bi gauza horien artean ikuste ekilibrio pixkat lortzia garrantzitsu izango dela, azkenengo partidak 3 partida falta dira, nik uste albiste garrantzitsuna dela ez dugula ezer jokuan, eta batez ere atzera begira eta aurrera begira, ze benetan atzean sekulako purea dau, eta hor sartu eskero nik uste lokatza asko egon daitekela. Bai, argi dago, liga estu dago, beko zonalde horretan, Realak zorionez ia matematikoki beste urtebetez jarretuko du lehenengo mailan, nik uste dut jara zakegula, ia matematikoki, baina partida honek, amaierako partida honek ere balioko dute, jokalari batzuen egoera aztertzeko, eta ikusita beraien errendimendua azkeneko jardunaldietan, urrengo urtera begira erabakiak hartzeko, ez? Izan ere, ez dakigu zer gertatuko den Txaletarekin, Braisek kanpoan dirudila da, Kubok ere etorkizuna nik uste dut ez daukala ziurtatuta Realean, orduan, interesgarri izango da, ez? Horrelako jokalarien egoera ikuste azkeneko jardunaldietan, ondoren, udara begiratzea. Ikusi beharko da John Martinen laguna nori izan daitekeen, ez? Agian Txaleta bezarreko profil bat den, beste jokalari azkarrago bat den, atzo mataratzo kutzi zuen ikuste titular txiki bat eta zala izan zen, barrere beste postu batzuetan probatzeko gogua dakala, orduan agian egaletik atera eta bederatziren postu horretan sartu dezake mataratzok barrenetan. Ikuste interesgarri esan daitekela, ez? Baina azkeneko jardunaldietan barrene erditik sartzen ikusi dugu nahikoa, lehen baino gehiago. Hau da, ez dakit Mikel Oyarzabalekin edo beste jokalariren batekin, baina mediapuntaren toki horretan ikusi izan dugu jokaldi batzuetan, eta agian anekdotikoa da, eta momentuko erabakia da, baina nik uste dut entrenatzaileak esandako ere izan daitekela, orduan hortik zerbait interesgarria atera dezake Realak. Izogarrengatik nik uste hor jokatzeko ahalmena baduela, hortaz, ikusiko dugu esperimentuak itxeko unea iristekotan, ontxe da, ez dakazula ezer jokuan, hortaz, gauza asko argitzeko, eta intriga asko, baina momentuz liga ez da amaitu, eta ostegunean beste partida bat izango dugu. Hori da.